Pixkanaka partiduko ordua iristen dago eta bueno, hemendik ze asmo, Old Trafforrera nola? Ba, gare, kriston ilusiokin, kriston gogokin, eta oso emozionata. Hemen ambiente ja sartuta gare, pintatzukean da, eta atope kale jiran, gero animau da, irabaztea. Ez dago gara kale jira daulo, eta igual zai guztien ma kilometro ibili, hemen jende guztien egin junta, kilometro gibaldia. Bueno, baina kilometro gibaldi zo, baina partidura jatzea komuniko zan. Hau gotegia. Ni gandetik, anitxo gemen, a tope. Ikusia, pixkanaga jendea atortze, baina pixkanaga. Lenguan gintuan, bost, gero amairu, gero goita bost, pixkanaga jendea ikusten, da 6 mila arte, o ez da izan magituke, baina hemen txean bintea gartzen pixkato. Manchesterretik Liverpoolera aspaldi edatu zen ubidea bezala, ibai handi baten itxuraz edatzen dira kolore txuri urdinak Manchesterretik Trafforrera. Futbolak kirola zarago doala diotenen arrazoia sendotzen dute irudiok. Hainda handia pasioa, ze futbola gudutoki dela esaten dutenen kontra, adiskidetasun keinuak trukatzen baitituzte Ingalaterrako eta Euskal Herriko zaleek. Gaur, festa handia da ametxen antzokian, eta inork ez du ilusioa ez den beste ezer adierazteko gogorik. Really Txuri urdinak Trafford zaharrera ailegatu dira. Dotore zutitzen den deabru gorrien etxea. Anfitrioiek arreta zaintzen dute etxea, oinez eta zaldiz. Baina futbolaren betiko liturgia berezia nagusitzen da. Zarata ateratzeko tresna liminoak, bufandak eta jakina, elastikoak saltzearena. Zaleek ez daukate barrura sartzeko presa handirik. Egun berezia da eta idoloen zain geratuko dira. Ara, ailegatu dira. Eta iesi korrika doaz barrura. Funtzioa astera doa eta antzez lehonenek bezala gidoia buruan gorde nahiko dute. Kosta la kosta, irabazi.